Por respeto a los espectadores, quiero decir por qué ni quiero ni voy a entrar jamás en un debate con quien yo considero simple y llanamente los voceros de ETA. Baina, bertoko esan zidaten, jo, hor daude lau kasetari bitabi. Eta, zan egon, lasai, eta zan egon, hauek, joango dira fuerte, eta, bueno, hortarako nago, osea, badakite, hau ez dela ETB, la hostia. Total, que, bueno, orduan, gasi gozoa zer gaiti, ze, bi hauek eta, ba, bueno, esan zuten, baina galderarik ez zegoen. Egin zuten euren zera, nahian batek esan zuen geratuta zegoela mailaren bueltan por imperatibo legal, ez gustoz, bueno, ez gara bakarra gauza por imperatibo legal egiten duguna, ez? Baina gero, gozo beste alde batetik, beste bi egon zirena, horiekin egon zen zer bat, ez? Alako galdera erantzun, alako solasaldi bat behitzen. Eta gero ja, nire parte amaitu zenean, eta izan zen ustez baino luzeagoa, bueno, gero, ba, betiko hori iragarkiak, eta orduan atara ginen kanpora, lagundu ninduten kanporantza, platotik kanpora, eta atara ziren hirurak, beste bio barruan geratu ziren, jakina, baina atara ziren hirurak, eta egun ginenan, ba, beste bost hamar minuto pasilloan, eta hauek komentatzen, ba, bueno, ba, egit, bakigu, zuretzat, ba, fuerte zamarra izan dela, eta, bueno, ba, osea, Madrilen egon da, ba, egio, suave hori ez dela izango, ba, saliteke, baina ez alako plato batean, ez? Eta, bueno, eurek esan zuten, jo, ba, bueno, meritu asko daukazue, amaiurrekoek, Madrilen egon da, jende asko hasita dago ikusten, ba, Euskal Herriaren egoera, baina beste ikuspegi batetik, ez? Ja, aukera daukazu zenean zuek entzuteko, batzuk agian ikusiko zuten jarrera biak, ez? Hau beti terrorista izan dena, filoterrorista dena, eta hau, demokratak, ze jarrera duten, ez? Hau, dira, dozuri edo bertz, zuzuaz grisetan, ez?